Bizkaiko Korpus Jaietako domeka egun garrantzitsua benetan herrian eta tira hemen hasi dira ospakizunak. Kriskitinotxak entzun ditugu aurreko egunetan, baina gaur prozesio eguna da eta poliki-poliki dantzariek lagunduta eta txistularien doinuekin badatoz santu desberdinak parrokiara. Poliki-poliki joan dira santu guztiak parrokian sartzen, azkena San Miguel ikusi duzuen moduan eta bien bitartean hemen Santanan San Miguel jazten. Hasi dira, urten Iban Gonzalezek egingo du San Miguelen papera eta tira, hemen piezak ondo gordetako piezak eta jantziak atera dituzte, apostoluak ere bertan jantziko dituzte, horrein jarraipena egitera etorri gara. Tira, Josu Amundarenek 25 urte darama, kofradiako kide eta gaur bere zereginetako bat izango da, pixkat ordutegia mantentzia, posizioak zaintzea, gaur eguna handia oinatin, ez da? Bai, gaur eguna handia eta bere ondo utiten badau, eta eguna pitima lagunditzen guzku, de momentoz, gero ikusiko, baina ondo. Bueno, hor San Miguel jazten nahi dia, apostuluak ere hor daude, lehenengo ondo jaztea. Bai, poliki-poliki jaztea eta jasarri eta espadiz beroketan zegero beroengo daukalean, da, bueno, pitima lasai egoteko, hor aulkian jasarreta esaten dut egoteko. Hemen itxura ona dauka guztia, jendeare gerturatzen da, ekitaldi honetara, ikustera nola jazten diren apostoluak eta San Miguel, oinatiarrak, tira, gaurko egunarekin oso lotuta daude. Bai, gero eta jente gehiago nik usten dut estimadiz herrikoak, o kanpokoak, o arraskilari asko gehiago etorten diez, eta bastante onda da hori, ez?
egin dute meza oinatin, irten da prozesioa eta zeharkatu ditu, herriko kale nagusienak ona herriko plazara heldu bitartean, eta hemen hasi dira ekitaldiak, dantzak eta orain entzun dugu Agur jaunak. Ane Irazabalek egin ditu, dantzarien kapitan lainak gaur, lehenengo aldiz gainera domekarekin, zu dantzan, emakume bat, tira, nola bizi izan duzu? Bai, egisa asteburuak momentu diferentia dakola eta domeka goiza aurten lehenengo aldiz inotela eta bueno, urdurik jasunetik, baina gustora eraberian gogoakin, goiz polikia izaten dalako, baina ez, posik. Bueno, goiz hasiko zen zeurta jantzitzea zu gaur goizean? Sortziak eta erdi batzitan gehatu gara, 10etan hasten garelako santuak parrokixara ekarten, eta oin arte goiz osua praktikamente bai. Bueno, eta luze jodu lagundu santu danak elizara, gero prozesinua bera, balduzu zukune bereziren bat egunean zehar, zuretzako kutxuna dana? Kutxuna ez dakit, nik uste dut urdurikasuna handiko momentu esaten dela parrokixan altarian banako hori iteko momentu hori, eta nik uste dut gixenok hor momentu hortarako egoten garela urduri, baina bestela, momentu diferentiak dauz, eta dana guztua bai. Dana gustora, hemen amaitu duzunean, besarka da hondin bat eman duzue gaur goizean dantzan aritu zareten danok, zer esan nahi du horrek edo nola ulertu behar dugu? Esan dute mora azkenean danok egoten gara urduri ez, domeka goiza beti izaten da berezisa, eguna beha berezia dalako, eta fizikoki be badalako pitin bat exigentia, eta danok bukatu dunean sensazio honakin bukatu du, eta hori, taldeko giro honan seinale. Bukatu da prozesioa, bueltatu gara hemen Santanara, izan ere orain arropak erantzi eta hurrengo urterako txukun gordetza tokatzen da. Itxaso Eraina, zu izan zara aurten apostoloetako bat, gainera lehenengo aldia zenuen apostolo moduan, ez prozesioan, bai apostolo moduan. Beroaren beldur ginen danak, baina azkenean ondo. Bai, ondo, bero itene ben, baina gero prozesioan ziar aizetxua begonda, eta ez, ondo, keizpeia behukidu, eta euskixabe bai, eta ondo joan da, dana ondo joan da. Eta esperientzia, konta iguzu pixkat, barrutik zelan bizi den? Ondo, oso kuriosua da, zete jendiak etzau ezauketan, eta zuk ikusten duzu jendia, nik ikusten eben, ez da asko ikusten karetiekin, baina bai, politxo fan da, eta gero barrutik ikustia, politxa da, bai. Galdetu diotan dantzariari, ea momenturen bat bereziki hola kutxuna duen zure kasuan? Nik esan biot, bukaeran, hemen sartu gaienean apostoloak eta San Miguel dantzarixan artean oso politia izan dela. Prozesio guztian dantzarixak ondotik pasaiten dianean eta eunkigarria da, ni dantzarixa izan dakoa naiz. Eta orduan oso politia da, baina hemengo bukaera hau Santanara sartzen oso politia izan da, bereziki bai. Errepikatuko duzu Itxaso? Bai, ni prez betek. Ibai Gonzalezekin gara, 5. aldiz, aurten San Miguel zemoz junda lanak egin da. Bai, egisa esan, bastante sufriuta, baina bai, fan da. 5. aldiz, Julen Kortabarria eta Bixo egiten du txandaka, eta bai, hori da. Sufridu hau zeba, bero edo ze gertau da? Ez, bero aldetik ondo beste urte batzuta baina hobeto, gaur sufridu kasku batik, eta,
pitima gogorra izat zentzu hortan. San Miguelen sekretuak, ez da? Bestela jendeak, kaleak jendez beteta egon dira, eta uste dute, ikuskizun oso ederra manduzuela. Bai, soinatiko prozesioak hori dako, ez? Urtetik urtera oso aldaketa gutxi dauz, baina gaur giruak lagunketan oso bero asko betzeuen. Eta bai, ez, inoetin korpusetan beti dugu jentia, eta egualdixe lagunketan ba, gueixegu. Eta gero hemen lantalde ederra daola, ez da? Gauzatanak preste goteko eta bere egon berdian momentuan, bere puntuan. Bai, hemen jentiak urtean ziar batzuk lan pila bat diken dago, eta egixe esan, gu ona etorri, jantzi iten dozku eta gure ardura bakarra urtean ziar da, prozesioa huelta hori emutia, ez? Hemen urtean ziar jentiak lan asko egiten dau, eta horri esker urteten dau emaitza honek. Han eta gainerakoak zelan ikusi dituzu, zu dantzari izan da? Oso ondo. Eixe esan, inbixa punto batekin. Nik beti esan dut, ez? Nik nahixe dutela dantzan urtetia, San Miguel urtetia gaino, baina, beste batzui be, lekua utzi gotzan be, garaixan gaur egun dia ez ginen kapasak izango eurak dagoin trote hori gainean hartzeko. Eta oso ondo, ez? Gaina, oin dagoin aukeria be, jente askok, ez? Dantza egiteko aukeria dako, orduan beti ikustu duzu mozu barri bat. Eta horrek nahi postu egiten dauz, horrek transmisioa eta jarraipena atorrela, esan gure dago.